Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, lagun dezaigula jauna, Maria beti Virginia doatsuaren otoitz agurgarriak, arrisku guztietatik atera eta zure bakean bizitzeko zoriona izan dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, badakigu bera maite dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak. Bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen. Bere semearen irudiko izan zitezen eta horrela semea senide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen. Deituak berriz zuzentzat hartu eta zuzentzat hartuak aintzaz bete. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu arean zoazte pozikaren gora eta gora kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesus jendeari hitz egiten ari zela, haren ama eta anai arrebak azaldu ziren kanpoan, berarekin hitz egin nahian. Batek esan zion, aizu, hor dituzu kanpoan ama eta anai arrebak, zurekin hitz egin nahian. Jesusek berriz erantzun zion, nor da nere ama, eta nor nere anai arrebak. Izan ere, zeruko nere aitaren nahia egiten duena, horixe dut nik, anaia eta arreba eta ama. Jaunak esana. Urtero bezala, elkartu gara, egun berezi honetan, Arantzazuko Ama Virginiaren eguna ospatzera. Hain zuzen ere, adbokazio asko eta asko daude Ama Virginiarenak, alde batetik daude urtean zehar ospatzen ditugun festa guztiak. Atzokoan, Ama Virginiaren jaiotza esate baterako, edo zeruetara igotzea, edo bere sortze garbia, edo bere jainko amatasuna, edo erabat ospatzen ditugu Ama Virginiaren festa konkretuak, eta hori izango litzateke errealitate bat, baina beste aldetik ere adbokazio ezberdinak ospatzen ditugu. Ama Virginia bakarra da, baina oso zatorrik da leku bakoitzean Ama Virginia egokitu egiten dela. Eta leku askotan, mundu osoan zehar, badaude Ama Virginiaren santuario bereziak. Halako inguru konkretu batean izugarrizko devozioa eukitzen dutenak, batzuk oso esparru txikian, beste batzuk, esan genezake, askozaz ere zabalduagoak daude, esate baterako mundun dagoen santuariorik bisitatuena Guadalupekoa da, Mexikon. Eta Guadalupe
Guadalupeko ama birjina abendun ospatzen da, eta ez bakarrik Mexikon, Amerika gehienean, batez ere Zentroamerikan eta Ipar Amerikan, baina baita ere Hego Amerikan debozio izugarria dauka. Eta urtearen kabuan, gutxi gora bera, 12 milioi lagun pasatzen dira handik. Eta hori izan duzan, 16. mendean, egondako aparizio baten inguruan, antzegoan gainera, apezpiku euskaldun bat, Mexikoko lehenengo apezpikua Juan de Zumarraga izan duzan, eta hor badago oso santuario handia. Europan esate baterako, batez ere baditugu bi halako itzal handia daukatenak. Lourdes eta Fatima. Lourdeskoa bisitatuagoa da, oso gainera jende leku askotatik, oso unibertsala da Lourdesko santuarioa, Lourdesko ama birjina, ospatzen da otsaian esate baterako Fatimakoa, maiatzan ospatzen da. Badaude beste santuario asko eta asko batzuk esan bezala, halako unibertsaltasuna daukatenak edo esparru handi batean bere itzala nolabait ere ematen dutenak, eta beste batzuk askozaz ere esparru txikiagoan. Arantzazuko ama birjinak badu halako debozio berezia Euskal Herri osoan. Oso lotua dago, ez bakarrik Gipuzkoan, Gipuzkoako zaindaria da, eta Gipuzkoan jakina, Arantzazuko ama, baita ere esan dut Itziarkoarekin batera, bi ezagunenak dira, advokazio asko daude baita ere Gipuzkoan, eta Nafarroan ere bai, baino Arantzazuko amak badu halako esan genezake esparru handixego bat, batez ere Euskal Herri osoan, bai Bizkaian ere, debozio handia dago, Araban ere, hemen Nafarroan, eta iparraldean ere badago Arantzazuko ama birjinaren ganako debozioa. Gero, han egin zuten Ainoako santuarioa, ermitatxo bat da, Ainoako ermitatxoa, baino Arantzazukoa imitatuz. Gerrak eta hasi zirelarik, hango devotoek ezin baitzuten Arantzazuraino aiatu, eta horregatik iparraldean egin zuten antzeko bat. Ainoan, nolabait Arantzazuko ama birjina honratzeko. Arantzazuko ama birjinaren tradizioa, beste batzutan egoten da aparizio bat, esate baterako Lourdeskoan, edo Guadalupekoan, edo Fatimakoan. Horietako aparizio batzuk elizak egiten ditu aprobatu, ez da derrigorrezkoa sinistea, baino elizaren ustez benetakoak dira. Beste batzuk egiten ditu debekatu, esan ez dugu uste, elizak ez du uste horren ama birjina agertu denik, eta beste batzuk hor benditzen dira. Elizak ez dio ez aprobaziorik eta ez debekurik jartzen, eta normalen jendeak bere debozio eduki dezake. Arantzazuko amaren kasuan ez dago halako aparizio konkreturik ama birjina tradizioaren arabera, ez zen bera agertu. Baizik eta hango hartzaitxo batek, inguruko hartzaitxo batek, Rodrigo Balzategik arkitu zuen ama birjinaren irudia. Hau da, ez ama birjina baizik da irudia, hor elorri batzun tarten, arantza tarten, eta horregatik, hortik heldu omen zaio izena, arantzan zu esan zuelako, harrituta bezala nola, ama birjina arantza tartean. Eta badu halako simbolismo bat, esan genezake, ama birjina lekurik komplikatuenetan, zailenetan hantxe dago. Ama ez da alde batera gelditzen, baizik eta hantxe egoten da. Garai hartan, halako gerrak edo gatazkak edo bat zeuden, Gipuzkoan banderizoen gerrak, oinaztarrak, ganboatarren kontra, eta beti konsideratu izan da Arantzazuko ama birjinaren eraginak nolabait bakea ekarri zuela. Gerra horren bukaera ekarri zuela. Eta segur asko horregatik bere debozioa. Salinazio berberak, gau bat pasatu zuenan bere bihotz berritzearen ondoren, Iruñan zegoela, zauritu zuten, handik Loiolara eraman, Loiolan egondu zen, nolabait sendatu arte, denbora luzea. Eta bere bihotz berritzea garai hartan gertatu zen. Eta Katalunia aldera joan aurretik, gau bat pasatu zuen Arantzazun saminaziok. Horrek
ulertzen ematen digu ja, 16. mendean, bazegoela halako devozio berezi bat. Eta politia da, Saminazio, gaur egun Gipuzkoako zaindaria dena, egon duzena Arantzazun bere garaian ere. Eta gero, mendeetan zehar, bere esan genezake devozioa zabaldu da. Esan dira bezala, Euskal Herri osora. Gaurkoan, guk eskatzen diogu bere laguntza Ama Birjinari. Munduari erreparatzen badiogu, ohartzen dira gerrak, gatazkak, gorrotoak, sarraskiak ez direla falta. Gehiegi toki askotan batzuk izugarriak, Gazakoa edo Ukrainiakoa edo izugarriak beste batzuk agertzen ez direnak ere medioetan, baina baita ere oso gortitzak badaude munduan zehar, eta guk beti Arantzazuko Ama Birjinari haien alde eskatzen diogu. Pakea eman dezaiola gurean, Jainkoari eskerrak egoera askoz hobea da, baina eskatzen diogu baita ere pakea izan dezagula denok aurrenak gure bihotzetan. Hortik abitu behar da, hortik hasi behar da benetako pakeak, bihotzean egun pakea. Gure etxeetan ere pakea eman dezaigula, ez da erresa beti, eta Ama Birjinaren laguntza hori eskatzen diogu gure etxeetan ere pakea izan dezagun, eta gure herrian, eta gero, lehen esan dudan bezala, munduan zehar ere bai. Ama Birjinak, eta honekin bukatuko dut, beti ekartzen digu, edo sentiarazi nahi digu, halako poza, halako pakea, halako ongizatea bezala. Amaren presentzia hori, amari eskatzen diogunean, amarekin egoten geranean, amaren gana jotzen digunean, hoixe da, Ama Birjinak eman nahi digun sensazioa. Bere gertutasuna, bere maitasuna, bihotzeko pakea, lasaitasuna eta poza. Hoixe eskatzen diogu. Eman dezaigula guzti hori eta sendotu gaitzala fedean. Ama Birjinak eramaten gaitu beti Jesusen gana. Ama Birjinaren bidez, aiatzen bai dira Jesusen gana, bera gure gana Ama Birjinaren bidez etorri zen bezala. Eskatzen diogu bere semearekin bat egin gaitzala guztiok. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Ama Birjinaren bitartez arki dezatera lagun behar duten laguntza. Eska dezaiogun Jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko ditugu Javier Perurena, Miguel Zabaleta eta bere familiko hildakoak Luis Baraibar, Arantxa Baraibar eta beste bi intentzio ere bai jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun Jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Barkamena eskatzeko eta zu goresteko eskaintzen dizkizugu Jauna emaitza hauek.
Eta apal-apal eskatzen dizugu, Maria Virginia doatsua eredutzat hartuz, eskain dezaizugula gure burua zuretzat atsegingarri izango den opari santu bezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta betik zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun betireko horri. Eta zu bereinkatzea eta gorestea, Maria Beti Virginia doatsuaren oroipen hau ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra, eta virgintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure handitasunak goresten duten. Zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten. Bostasu berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin, bat egin ditzagula guk ere, gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna, zeru lurrak bete irauza, zure eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kariza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, adarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santuarekin, Florentzio, gure gozaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna bizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere, haritzazu zure horbegiaren argitan. Bereziki, Javier, Perurena, Miguel Zabaleta eta bere familiko hildakoak, Luis Bareibar, Muntxa Bareibar, baita ere, beste bi intentzioak gogoan hartu. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia
irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Balguztitun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zer eta zerna, santu izan bediz zure izena, etor bediz zure erreinua, egin bediz zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaizuzu gaur egunotako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zurnei barkatzen digun ezkero, eta ez baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu, jaunak gaitz guztietatik, emaizuzu pakea gure egunotan. Zure errukiak esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzerkezu modio pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzerkezu modio pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren pekatua. Ona hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
zerutar janariaz sendoturik, egizu jauna Maria Virginia doatsua eredutzat hartuz, eraman dezagula bizitza garbia zure zerbitzuan, eta berarekin batean gora zaintzagula benetako gorespenez, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erinka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, nere ama txinazana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zerura dunazazu, lagunduta gorde